Joan den udan, Euskadira itzuli nintzen, Katalonian hainbat urtez bizi eta lan egin ondoren. Denbora horretan, nire ingurune profesionalean eta pertsonalean erabili ditudan hizkuntzak ingelesa, katalana eta gaztelania izan dira. Hala ere, euskaldekiko eta euskararekiko lotura presente beti egon da nire bizitzan, eta harrotasun sentimendu hori partekatzen saiatu egin naiz. Lezurik, Basquefik proiektua aurkeztu zidanean, berehala jakin nuen bertan egon nahi nuela. Proiektu honek gure identitatea sendotzeko eta lurraldeari ekarpena egiteko aukera ematen du. Nire eguneroko lanean euskara leku naturala izan dadin nahi dut, eta bere erabilera sustatu finantzarloan. Sektore honetan ez da ohikoa izan, baina orain badugu aukera hori aldatzeko. Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakienak ez duelako ikasten, baizik eta dakienak ez duelako erabiltzen. Horregatik, euskarari leku arruntago eman behar diogu esparru profesionalean, baita finantza sektorean ere. Finantzetan ere, euskeraz.